Ni aspaldin ari naiz lanean, orduan lan baldintzak ja aspalditik finkatuta daude, ez? Nik beti egiten dut goizez, 8:00-etatik 3:00 eta 20:00-25:00 arte. Eta orduan, bueno, gure lana osasun etxe batekoa da, orduan hartatzen ditugu gaizki dauden pertsonak, gaixorik daudenak, eta gero beste edo gaixotasun kronikoak dituztenak, edo etxean gaixorik daudenak, edo hiltzorian dauden batzuekin ere lan egiten dugun, eta gero beste gure lan arlo bat da prebentzioa eta promozioa, ez? Saiatzea, jendeak bere burua zaintzen ikastea eta hori egitea. Orduan, nire lan baldintza espreskiz dira txarrak, baina badira beste lankide batzuk kontratu partzialak dituztenak, edo egun bateko kontratuak, edo 2 egunetakoak, eta hola. Eta gero, denborarekin okertuz joan dira orokorrean osasungintzan aritzen garen lan baldintzak, guztionak, ez? Orduan, lana handitu da, baina jende kopurua ez da heinean handitu. Orduan, askotan lan zama handia da, ezin ditugu gauzak ongi egin, denborarik ez dugulako. Eta nire lana niri asko gustatzen zait, ez? Orduan, osasun etxeko lana polita da, jendea ezagutzen duzulako aspalditik, eta horrekin lortzen duzu harreman estu bat, jendea hobeki ulertzea, eta gero gauzak planteatzen direnean hobeki ateratzen dira. Zer gertatzen da, orain lehen egiten genituen gauzak ezin ditugula egin, talde lanak edo osasun kronikoekin egiten genituenak edola. Orain gure lana da gehien bat, edo egiten dugu gehien bat kontsultetan, eta zaintzen ditugu, saiatzen gara pertsonak zaintzen edo ahalik eta hobekien egoten. Gero beste kontu bada, gero etxeetan ere zaintza horiek mantendu behar direla. Etxeetan zaintza horiek gehienetan egite dituzten emakumeak, batzutan kontratatuak jendeak dirua baldin badu, pertsona kontratatzeko, eta gero bestela etxe horretako emakumeak. Gehienetan edo maztea, edo alabak, edo hor dagoena. Orduan, ikusten da zaintza beharrezkoa dela, publikoan egitea privilegio bat da, eta hori izan beharko zen, guretzat osasungintza publikoa izan beharko zen beti, gero norbaitek nahi baldin badu pribatu batetara joan, ongi dago, baina publikoa ongi egoteak suposatzen du jendearen osasuna bermaturik dagoela, ez? Gaur dugun sistema, ez? Publiko, guztientzat unibertsala, ez da doainik zergen bidez ordaintzen dugu, baina ez dugu zergatik gehiago ordaindu behar gaixotzen baldin bagara. Ordaindu behar ditugu zergak eta gero behar duenak badaki ongi tratatua izanen dela eta beharrik ez baldin badugu ez dugu erabiltzen. Hori zorte handia da, baina publikoa izatea da funtsezkoa niretzat. Egoten den jendea behar handiak ditu, baina erizain kopurua ez da handitu, edo erizain edo beste profesio bestekoak. Eta orduan, klaro, lana handia da, beharrak handiagoak dira, eta ez duzu aukerarik behar zen bezala egiteko. Egiten duzu alduzuna, baina hobeki egin ziteken eta ez duzu denborarik. Jende gehiago behar dela, eta hori argi dago, eta gero batzutan beste moldaketa batzuk. Tokiak ere batzutan ez dira erosoak, ez dago toki nahikori jendearentzat edo profesionalentzat, orduan ibiltzen gara batzutan tokien eske, eta hori nik uste dut pertsonak bai, eta gero baliabideak ere bai. Bukatzeko zer gehitu nahi bali baduzu, baina beribiltzeko, Ez, bakarrik esatea, gure lan bidean gehienak emakumea garela, lan baldintzak ez dakit, nola esan, finkoa garen ontzat ez dira txarrak, baina behin-behinekoak direnentzat ez daude,
batzuk ongi daude, beste batzuk ez, batzuek asteburuetan bakarrik dute lan egiteko aukera, soldata horrekin ezin da bizi, noski, gero kontratuak igual egun batekoak dira edo 2 egunekoak, orduan hori konpondu behar da eta esan dudan, publikoa mantendu behar da, zaindu behar da, osatu behar dugu osasun sistema publiko bat oso indartsua eta oso ona guretzat, guztiontzat delako. Chapeco.